Kaixo, aurreko bidean esan nuen bi modutan esplikatuko nula, nola egiten dien angelu zuzenak. Eta bakarrikan modu batean esplikatu nun. Beraz, hartuko dut kartaboia, bale? Eta eskuaira, eta horrela jarriko dut, bale? Angelu zuzenaren oinarria marrasteko, bai? Ondoren, jarriko dute eskuaira modu honetan, hori bai, momentu oro apoiatuta egon behar da eskuaira kartaboian, bai? Ze kartaboia da bere gida eskuaira ez mugitzearren. Eta egingo dut falta den aldea. Lehen, marrastu ditut bi angelu hauek, bale? Zorrotza eta kamutxa. Angelu hauek auzoki berez ondokoak dira, bai? Erpina eta alde bat konpartitzen dutelako, bai? Baita ere ondokoak dira, angelu laua osatzen dutelako. Eta baita ere esaten zaie betegarriak, angelu laua ere osatzeagaitik. Azken finean batira, bi angelu hauek batzen baditugu, ateratzen zaigu 180 gradu, angelu laua baten neurria. Hemen agertzen dira erpinez aurkako angeluak, bai, eta horretarako hartu dut kartzaboia, eta egin dut marra bat hola, bai, eta beste bat beste zentzuan. Angelu hauek dira erpinez aurkakoak, bale? Erpina konpartitzen dutelako eta aldeak luzatuta izateagaitik.